Kaixo, egunon. Egunon. Jo, ze motxila polita. Jo, bainarrena ere polit-polita da. Atzo paretu zioten, urte betetze egunean. Ah, zarionak, egia da. Jo, Jon, al final no has ido ayer en el parque. Que va, teníamos un cumpleaños del creo y al final salimos a las tantas. Ya, es que jo, al final te lías y se te hace súper tarde. Sí, entre los cafés, la tarta y los regalos, salimos a las 9 de la noche. Pero luego el creo, ¿con qué te has dormido? Acelerado, digamos, no quería dormirse y... Eskolara sartzen eta handik ateratzen. Egunero egunero, Euskal Herriko leku askotan gertatzen den estena bat da hori. Tolosako Galtzaundi Euskara taldeak gurasoen hizkuntza erabileraren neurketa egin zuen duela bi urte herriko hiru ikastetxeetan. Eskoletako atarietan, sartu irtenetako ordutegietan, euskarak presentziarik handiena duen momentua gurasoen eta aurren arteko elkarrizketena izaten da. Kasuen 165ean, euskaraz hitz egiten dute. Elkarrizketetako protagonista gurasoak bakarrik direnean, 146ra jaisten da euskaraz hitz egiten duten gurasoen portzentajea. Eta elkarrekin gazteleraz hitz egiten duten gurasoak gehiengoa dira, 153. Kontuan izan da, euskararen erabilera ia 29 puntu jaitsi dela, berriak Imanol Artola Galtzaundi Euskara Elkarteko teknikariaren gana jodu erantzun gehiagoren bila. Zergaitik gertatzen da hori? Bueno, arrazoi asko daude ezta, baina bueno, horietako bat izango litzateke, eta realistak izan behar dugu gure hizkuntzak ze beste hizkuntzekin konpetitzen duen, komila artean esango dugu, ezta, baina bueno. Eta orduan, bueno, ba, olako dentsitatea daukaten, ba, hizkuntzekin, ba, leian aritu behar dezunen espazio bat okupatzeko garaien, ba, oso oso zaila da, ezta, azkenen oso euskaltzalea edo zerbait lotu behar dizu hizkuntzarekin, beste sentimendu batzuk izan behar dituzu, bestela, funtzionalagoa da beste hizkuntzetara jotzea. Hoi izango litzateke, ba, beste gaietako bat, ezta. Eta hor, bueno, bai Euskaraldiaren baitan, eta bueno, Peio Jauregik, eta behin eta berriz aipatzen duten gauzetako bat da simetriarako joera hori, ez da, da, nik bi hizkuntza menperatze baldin baditut edo gehiago, ni hizkuntza baten hasi eta besteak, beste hizkuntzan erantzute baldin badit, joera izango da, bietako batek bestearen hizkuntza hartzea, da, linguistikoki ere simetriara jotzea. Eta oraindik ere daukagun eskenatokia da ez digutela denek ulertzen. Eta handeatu egin behar dugu zeinekin, zeinek ulertuko liguken eta zeinek ez liguken ulertuko. Eta orduan eskizofrenia hortan sartzen garen eta estres hori daukagunen joera daukagu askotan ez konprobatzekoa ere ea besteak ulertzen duen edo ez. Eta orduan zuzenen ja gazteleraz hitz egiten hastea euskararekin emozio txar batzuk edo emozio negatibo batzuk edo esperientzia txar batzuk balotzen ditugulako edo ez kontzienteki, baina bai inkontzienteki. Zer egin behar da disfuntzio hori zuzentzeko? Norbeak bestearengan eragitea oso zaila dauke. Askotan joera daukegu eske besteak. Lehenengo zentratu gaitezen, guk benetan zer egiten degun eta guk euskaraz egin genezaken guztietan euskaraz egite ote degun edo ez. Hor txip aldaketa bat egitea. Erdaldun askok, zuk euskeraz hitz egin, eta zuk erderaz hitz egin izan bazenio bezala erantzuteko joera badaukate, ez da? Orduan da pixkat, nola bai esateko perdona, pero no te entiendo bat entzun arte, halako txip bat egukitzea, beste euskeraz hitz egin nahi zait, zure buru engainatuz noski, baina halako txip aldaketa bat egukitzea, ez da? Oda, kontrakorik entzun ezen, lasai aitzea, eta euskeraz aritzea. Azkenen, benetan, besteak ulertu ez baldin badu, azkarrik hitz egin degulako, edo hizkuntza ulertzen ez dulako, edo besteak ez baldin badu ondo hartzen, edo guk hizkuntza zaldatzen nahi baldin badu, edo hizkuntza bera moldatzea nahiko balu, besteak esango igu. Besteak esan arte, guk gure hizkuntzari eutxi genia zaioke. Eta azkenik baita ere nik uste dut, lehen aipatu da simetriarako joera hori, ez da? Oso erraz jotzen dugu bestearen hizkuntzara. Ez dugu gure burue horreatik egurtu behar, joera natural bada. Baina, bueno, guk gure hizkuntzari euste baldin badio pixka gehiago, eta guk euste baldin badio gure horri, denbora kontu eda, eta bestearen jakintza kontu ere noski, baina batez ere denbora kontu eda, bestea etortzea gure hizkuntzara, simetriarako joera horrek euskaldunengan bezalaixe, erdaldunengan ere funtzionatzen duelako, ezta?
Jon, al final ayer nos di en el parque. Ez ba, elkartan egon ginen, sartu ginen umearen urtebetetzea ospatzeko, eta oso berandu atera ginen. Bai, ez que azken nien liatzen zara opariekin, kafeakin, eta oso berandu egiten zezu. Bai, oso berandu ezagit, gaueko bederatzeak edo zer duzen. Eta gero umea lotako zemoz? Oso gaizki zegoen, bueno, bizi zegoen, eta etze onura lokartzerik. Kastoratzen dira tio lako gunetan. Bai, dena opariak nahi zituen. Bai, normala.